Epa, noe pradizketan eta Sky Survivaleko hirugarren kapitoloakin hasiko gea. Eta lehenengo egingo duguna da honi venga, atera egingo duguna da honi lurra aldatu ez harria jarri nuagoa llame venga segitxukoa horiat venga tío, hori egoskorra venga, hor eta hola xel eta bueno, oan esperoet elurra ingoala uste horrela dana, bestela lebit eta bueno, gehatu ginen ara joan ginela hauke litzekek eskiongo isla principal deitzea ze burni pixkat oso ondo etorriko bainitzet eta berpikatu ingot pixe hemen ez ez da geri ez da ikusten nola bueno juningo beha eta aberriz la hartan badago oara joango beha ez, ontsa nahi otamen arraro da, burnik ez aurkitzea zeurune jarrita gongo da, ez beste islan batera joan behar dezula aurkitzeko ez dakit epa erten egin atizko eta ez dakit ez dakit zati musika ez dazten ez da musika kristona bueno gutxenez zeagoa egiten du más ameno zaten dena erdeaz ze amenatzeak joaten blokea jartzen zutea ez da precisamente beste munduko ezarra bentsetor urrea da eta ondarra bondo etorriko zaigu kristala egiteko etxean zata zombie bentzute ditu viejo pozo bueno, vale, partir zerbait bi burdin gauen ikusteko bueno papelakin, esmeraldakin oian kimua beharko etzea egiteko kakaoa landatzeko pertsokola hau aldaketa ez da txarra bate 6 esmeraldatik
ez aldeiteko. Bueno, zeratuko behar eske? Engo itena da. Crafteoko mai bat. Eta engo itutena da eskailerak. Hau honekin. Zer eskailerak. Baina sortziekin daiko izan dugu. Aber ba. Kristan hartuko dut. Ufa. Bueno. Hemen herritarra da honez. Hau entretenimenta. Eske bat puntu xitigia arkeroa arriskutsua baino ezin dezute imagina. Eta kakazarra ez dut ekarri zer jateko. Eta ben ez dago zerra? Ardez esaten den zela, pura potreza. Hor da festa. Ez joanen behar naiz, eta beste ascensori hobeto nahonean, porque... Lavabo ondo terbezen, baina momentuz. Non da potzua. Hau da ez, bai. Hau da ez. Zantzi zazpixo, bai. Eta, guazen etxe. Bendik jarri bat, lurra. Aber zen iristea lehenengo. Handik jarri nuna, wow. Argia jarri, bestela moge egiten dut erraspan, eta etxe inguruan ez dena inorrera agertzea. Lurrik, ez daukagu gehiago. Momentuetan ajetxu beharko naiz, pixkat hartzea. Hau, hemen argi gehiago ez da, ba? Hortxe jarko bat. Eta hemen beste bat.
Ez dauket ezer ez. Ezurra hauekin egingo dut, mira. Lorak ez ditut behar, momentuz. Leheno, bombil bakoitzakin azten zen bat. Baina, oain hori kendu intzeten. Tan, beto, negatibiz hiru. Neke hiru. Ikusi nago. Bai urrutirik. Argia zutero jarri dut. Zutero batea. Joder, zer diztu elurre egite. Hori. Azkenengo apuntu serian. Zombiak beste narban respamendi zen. Eta horretik izango. Zer raro. Plena beti pandazaz. Agora me egiten da, nixkin honetan, ez da. Aquí ala. Hauxe. Ez bat hartzen da. Urtu egin bat burra. Eta txerri ematen dut. Zuitza hautako, Oain nahi zeikon kronometratzen. Beti azte zeit. Beti, gutxi hora bera ingo bat eta gero ikusiko dut. Lehen egu ere egin duz. Bitortzeak bate. Burni bat berrako, loingoet, eta... Berdet lingote bat, kuba aiteko tartara, kobelzonan zorgaio aiteko. Arazoa da, nun aurkitzen dutan oin. Janariare... Bat utzikoet, kolore bagoitzetik. Handa ia zabaltzen. Bat amen, gorria hau utzikoet. Eta marroietatik, bat utzi berdut.
ezin dut jarri porque ilunpean jarri behar dela. Ez ilunpean ez estalita joa. Hor behan jarriko dut. Eta hoxen guet nire pagatza. Bo pagatza, hemen beste naukan. A ber, zenbat egin ditzaketan. Da joateko ze aitea. Bi. Bueno. Ez que gorria dauzket mordo da, baina. Ufa. Bi hau ejan eta... Daukat... Ez esatean da. Armaria izan ez geho. Arku bat egin gorda. Baina bueno. Hemen bat. Eta bestia. Eta guazen. A ber ba. Akatu egin gona bez eurunez. Ezurra hauek. Torreko dezaskit. Ondo ezurrena. Zeak egiteko. Kaktusa. Poliki jetxiko naiz. Hau da arriskutzu. Hemen dago parti bat. Bueno, ja hasi zaizkit. Nengo ikena jetxira bat egin. Zer doaz ez? Arkero gure zegoen pozio batean da. Zer doaz? Arkatu nazpat? Ez gaina zuzkoa. Venga ya. Ez que ez da zua garri dauka zua, gehi bultzada, gehi mila historia. Gorda egin zaizkit, Ba, ez que ez dela... Bueno, gordetzen bada... Ez da bizar galtzen, segi berriz. Eurra mate. Baina, kasko hori dago oso exageratuta, joder. Txarren hame, ongi etorri amaten. Eko ala. Bale, espatak indago. Bai, hori dago... Modifikatutako spawner bada. Hori. Nahi izendet... Hoxe ingote.
suizida sartuko naiz. Eta spawnarra desaktibatzea, ez? Eske... Ez dela jaina bat. Argi pixka, argi bidea. Kuian zion zai. Venga, beste behin. Ezkerrate galde den, hiltzea, porque bestela... Txarren hauen eskaera 8 dauzkat. Iritsiko zaizko zeudunez. Ezke baina, horrek egiten. Jode. Eberna, ezke iritsitagoan daude orgoian da. Aldeteneran sartu erdaiz barrura, eta paretan tortxa jarri, spawnari. Ze bestela, sortu garraitu dugu. Ez. Joan nahi. Bueno, antortxa jarri dut. Baina, egin goltena da. Honaino etorri. Bitartez ikusiz zelaia, ezke oso lentoa joa. Ez da, honaino etorri, hangoak despawn egin dezaten, hau da, ezartu egitez. Ka, arnaza ontako maten zer. Joder. Zulano no inde. Hemendi arratu izikin. Haugen, la puta... La puta idea no. Hostia. Esto patea. Espada txikitu zait. Bi diamante, Diamantezko espata egin dezaket. Gorde ingo ikaspare momentuz. Ze akaso piko egiteko hobeto tortzen zaiteta. Arbeitzea joan naiz. Despawnein alde ben. Porque hemen horrelako zeak egoteko, kontraio egoteko. Seguru, no? Seguru? Kriston... Bo, kristona ez zeangoa, txapel bat zeurun. Objetibotako bat. Baina nuzkea aportuko bat. Han? Honek garriko eskut beste hiru. Ziz ba naiz, ez naiz da bate fiatzen. Oh, burdina. Txarrenan laba dagoelako dira.
Utsa. Utsa. Hauxe menunik. Ba, zenarioak. Eharki. Eta ja, nundik ezken aizi. Venga, ja. Zigarriko. Zertu den. Larrezko tunika hau ez dut hartu ez, beste bat zen. Lo ingoet eta joan ingo naiz. Barekien ez, seguru horietako batean egon gozela zerbait. Eta respawna ez dut apurtuko. Trampan bat oitea okurritzen bazait. Porque trampa horrek, aparte que esperientziaz gain, zeman gauta. Ezurra hartu. Objetu encantado. Argi pixka jarriko jot. Alde. Amabi ezur, ondo. Zombiara iga jangoet. Batzutan esaten dut. Subnormala direla animaliak. Grabatzen nahi da, behar uroez besteita. Nazkatu nahi zaten. Jakingo nuke, koñotik sortu den. Hemen, argi pixka jartzen dut hemen. Hemen ere beste pixkat. Hemen ere bazpada. Ai, izorrai. Bi ezur. Ipar batza. Ez dut ezertako behar. Urrea. Egurra lora zarrak ez ditu behar. Urrea. Jo, eske zenbait gauza dauzkat. Elurra ez dut behar. Egon ez. Ez da txarra ezpata, bakarrik egurrezkoa ala. Makiak ez. Eta bi hauek etorriko zeski. Oso ondo. Eta bere fuera. Teratzen zait. Ez errez. Ze harraro ez, hemen txapelik ez egotea. Naita dago jarrita. Dago jarrita, zulatzen duzen bagoitzeko zeiten dara. Eta bueno, entxe ingotzea. Cobblestona genera joa ingoet. Eta... Epa, mentxe. Cobblestona genera joa ingoet. Bo, lehenengo kuba ingoet. Lava, ura badaukat. Ur infinitua ingoet. Eta horrela cobblestone genera joa ingoet.
Eta... hau... Ez ez hartu ezaket. Hauxe. Ez... bai. Askorak normal baz. Hemen pikoa naukan neurrezkoa. Haure, labre. Eta hau, eta honekin. Eta hola. Engoet, hemen txiskinean. Ur infinitua, eta artera urazia ahaztu egiten dira. Ur infinitua egiten da ez dakizuen entzat, lau bider lau, bi bider biko lauki bat egiten da, eta bi iskinako aurkako iskinetan ura jartzen da, eta infinitu bihurtua. Jazta. Nahi dituen kubo guztiak hartu ditzatu. Joan, tarte utziz. Hasi bakarra. Nengo ditutena azenari bat landatu. Hortaz, cobblestonean generaioa. Hemen txein dezaket. Bai. Hemen dezute. Horrela. Zaharren honekin ez. Lurrakin dira. Hemen ez dakabitzen. Ezke bloke bat. Eskin bloke bat gutxia. Egin bezake. Epa, ez. Hemen ez beste toki baten egin bat. Bat, bi, eta hiru. Eta aruntza, bai, aruntza egin bat. Bi, oan. Aurrela. Eskineko aurten ditzaket. Hau bai. Uda hemen jarri behar da. Eta lava jarri behar da. Bai, hola xe. Uste torri behar da. Bat altua hau da. Eta hau, eskite maet oxigena sortuko da. Ez horrela. Eta bai, bat altua hau da. Ez ditu nahi labatik gertu zuaitzak egon, porque bakitetak gero zer gertatzea. Hortaz, laba hona joaten dira. Ai, lur faltan egin da. Tristea da. Uste laba hemen jarritagoan ja, cobblestonea ingo da. Bai, ze laba urari eroitzen zaio bai. Ze ura labaren gaina eroitzen denean, egiten da obsidiana. Eta laba uraren gaina eroitzen denean,
cobblestone. Eta hause jarri, laba hause jarri, eta kapitula utziko dugu, ze kronometratzen nahi zait, eta irutzen zait luzetxoa gehala jotzen. Ba, bueno, ja kultiboak aurreraz doaz, pixkanaka. Cobblestonean generaioa egin dut. Berez, beste diseinu batean nahi naiz, oinarritzen interneten ikusin deten batean. Hopper bat jarrita da azpian, hau ondo. Ikusten duzute, ahi daiz. Eta hemen galtzen dira batzuk. Baina hopperra jartzen bazu, euneko efikazia dauka. Horrai, aitea. Eta bueno, hau da, cobblestone generaioa ja indeu. Beraz, engotena tapatu bazpare laba, ze ikusten naiz ze gertatu daiteke hemen da. Eta bueno, hemen txutziko dugu. Ja indeu cobblestone generaioa, islaura bisitatu dugu. Burnia beste, oan tapatu ezakegu hango laba. Eta, bueno, burniak atea. Eta hurrengoan, ba, ez dakit zeingo, mendi hortara joan, ea pixkanak hauek janaria azten doan. Ze... hau honekin, ubi bat egingoet. Hau hemen utzikoet, hau ere bai. Hau bai, hau bai. Espata ez. Eta bueno. Hobi hau ganez, arte komentatu eta aio.